Egidazu justizia, Jainko, defendatu nire auzia, jende sinesgabearen aurka. Libranazazu maltzur gaiztoaren eskutik, zu baitzera nire Jainko babeslea, nire indarra. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Seniteok, Karizumako 5. igandean gaude, Aste Santua baino lehenago, azken aurreko igandean esta gaitezen pazkora. Jarri ditzagun gure ahultasunak, gure pobretasunak, gure zailtasunak, Jesusen aurrean, beak badaki zailtasun eta iluntasunagoekin zer egin. Jesus jauna, gure erruak garbitzen dituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gugan bihotz garbia sortzen dezuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, salbamenaren poza berriro ematen diguzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei, hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna, jauna seme bakar Jesu Kristo, Jainko jauna, Jainkoaren bildots, aitaren seme, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, Jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, zure semeak bere bizia emateraino maite izan zuen mundua. Egizu, guk ere maitasun bera izan dezagula beti. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jeremias profetaren liburutik. Hau dio jaunak, araba datoz egunak, dio jaunak, eta elkarro berria egingo dut Israel etxearekin. Ezekiel profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna, nik irekiko ditut zuen hilobiak, ateraziko zaituztet zuen hilobietatik, eta eramango zaituztet berriro Israelgo lurrera. Eta nik zuen hilobiak irekitzean, eta zuen hobietatik ateratzean, ene herri, orduan ezagutuko duzue, ni naizela jauna. Nere espiritua emango dizuet nik, eta zuek bizi berrituko zerate. Eta zeuron lurrean ezarriko zaituztet, eta ezagutuko duzue nik jaun honek esan eta egiten dudala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jaunagan dago errukia, harengan askatasun ugaria. Jaunagan dago errukia, harengan askatasun ugaria. Barnetik zuri dakizut oiu, jauna. Entzun jauna nere mintzoa. Beude erne zure belarriak nere oiu eskarira. Jaunagan dago errukia, harengan askatasun ugaria. Gure erruak gogoa badozkuzu, jauna, nork dagoke zutik, jauna. Baina barkamena zugan daukazu,
zu begirunez zerbi zaitzagun. Jaunagan dago errukia, harengan askatasun ugaria. Jaunaren itxaroten nago, nere barrena haren hitzaren zai dago. Gau mutila goiz argiraren zai dago, nere gogoa jaunaren zaigo. Jaunaren dago errukia, harengan askatasun ugaria. Gau mutila goiz argiaren zai dago, Israel jaunaren zai ala dago. Jaunagan bai dago errukia, haregan askatasun ugaria. Berak utziko du Israel askaturik, egin dituen hoben guztietatik. Jaunagan dago errukia, harengan askatasun ugaria. San Paulo apostoluak erromatarrei. Zenideok, haragiaren menpean aurkitzen direnak, ezin izangoko jangoikoari. Zuek ordea, ez zerate haragiaren menpean aurkitzen, espirituaren menpean baizik, jangoikoaren espiritua zuengan bizi baita. Norbaitek, Kristoren espiritua ez badu, hori ez da Kristorena. Kristo zuengan badago, gorputza hila dago pekatuagatik. Espiritua berriz, bizirik zuzentasunagatik. Jesus, hilen artetik piztu zuenaren espiritua, zuengan bizi da. Jesus hilen artetik piztu zuenak, bizieraziko ditu zuen gorputz hilkorrak ere, zuengan bizi den bere espirituaren bitartez. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Jesu Kristo guri mintza, argi gure bihotzak. Ni naiz piztuera eta bizia dio jaunak. Nigan sinisten duena ez da inoiz hilko. Jesu Kristo guri mintza, argi gure bihotza, jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, bazen gaixo bat Betaniarra, Mariaren eta honen aizpa Martaren herrikoa. Maria hau zen, Jesus gantzu usai gozodunez igurtzi zuena, eta oinak bere hile adatxez txukatu zizkiona. Honen anaia Lazaro zen gaixo zegoena. Lazaroren bi aizpek albiste hau bidali zioten Jesusi. Jauna, zu maite duzuna gaixo dago. Jesusek hori aditzean esan zuen. Gaitz hau ez da hiltzeko gaitza, jangoikoaren aintzarako baizik. Gaitz honen bidez, jangoikoaren semea goretxia izan dadin. Maiteak zituen Jesusek Marta, honen aizpa eta Lazaro. Hau gaixo zegoela entzunda ere, beste bi egunez, lehen zegoen lekuan jarraitu zuen. Eta egun haien buruan, honela esan zien bere ikaslei. Goazen berriz Judeara. Ikasleek esan zioten. Maixu, orain berriki harrikatu nahi zaitzintuzten judutarrek eta ara joan behar alduzu berriro? Eta Jesusek, ez alditu egunak 12 ordu, egunez da bilena, ez da behaz topatzen, ikusten bai du mundu ontako argia, gau ez da bilenak ordea, behaz topa egiten du, ez bai du argirik. Eta honela jarraitu zuen, gure adiskide Lazaro lo dago, esnatzera noakio. Ikaslek esan zioten, jauna, lo badago sendatuko da. Jesusek eriotza esan nahi zuen, haiek ordea, loa esan nahi zuela uste zuten. Orduan Jesusek garbi esan zien,
Lazaro hil egin da, eta zuengatik pozten naiz, hanez ginelako, zuek siniz dezazuen, goazen ara. Tomasek, bikia zeritzanak, honela esan zien beste ikasle lagunei, goazen gu ere, eta hil gaitezen berarekin batera. Etorri zen bada Jesus, eta Lazaro 4 egun haietan hilobian zegoela aurkitu zuen. Jerusalendik Betaniara ordu erditsuko bidea besterik ez dago, judutar asko etorri zitzaien Martari eta Mariari, anaiarengatik xamin agurra egitera. Jesus zetorrela jakin zuenean, Marta bidera atera zitzaion, Maria berriz etxean gelditu zen. Martak esan zion Jesusi, Jauna, zu hemen gertatu bazina, nere anaia ezen hilko. Hala ere badakit, zuk jangoikoari eskaala guztia, jangoikoak emango dizula. Jesusek erantzun zion, piztuko da zure anaia, eta Martak, badakit piztuko dela piztuerakoan, azken egunean. Eta Jesusek, ni naiz piztuera eta bizia, nigan sinesten duena, hilik ere biziko da. Eta nigan sinistuz bizi dena, ez da inoiz hilko. Sinisten alduzu hau. Eta Martak, bai Jauna, sinisten dut nik zu zarela Mesias, jangoikoaren semea, mundu ontara etortzekoa zena. Eta hau esan da, bere aizpa Mariari deitzera joan zen, eta honela esan zion isilka, maisua hor dago, eta dei egiten dizu. Hori entzutean, Maria berehala jeiki eta Jesusen gana joan zen. Oraindik ezen Jesus herrian sartu. Martak topatu zuen lekuan zegoen. Etxean, Mariari nahigabean laguntzen zeuden judutarrek, bapatean jeikita joaten ikusi zutenean, jarraitu egin zioten, hilobira zijoalakoan negar egitera. Maria, Lazaroren arreba, Jesus zegoen tokira iristean, ikusi zueneko oinetara erori zitzaion auspez eta esan zion, Jauna, zu hemen gertatu bazina, nere anaia ezen hilko. Jesusek, Maria eta harekin etorritako judutarrak negarrez ikusi zituenean, barru-barrutik kupiturik galdetu zien, nun sartu duzue? Mariak erantzun zion, Jauna, zatoz ta ikusi. Eta Jesusek negarrari eman zion. Judutarrek orduan honela zioten, begira zeinen maite zuen. Haietako batzuek berriz zioten, itsuari begiak ireki zizkion honek, ez altzezaken egin hau hilez dedila. Jesus berriro barrundik antxika hilobira hurbildu zen. Arkaitzulo bat zen eta arlosa bat gainean. Jesusek esan zuen, kendu arlosa hori. Hildakoaren arreba Martak esan zion, Jauna, usaia dario, 4 egun baditu. Eta Jesusek erantzun, ez aldizut esan, sinisten baduzu, ikusiko duzula jangoikoaren aintza. Kendu zuten bada harria. Orduan, Jesusek begiak zerura jasorik, honela hitz egin zuen. Aita, eskerrak zuri entzun didazulako. Nik badakit beti entzuten didazula. Baina inguruan dauzkadan hauengatik esaten dizut. Zuk bidali nauzula, siniz dezaten. Hau esan da, oihu egin zuen ozenki. Lazaro, atera zaitez kanpora. Atera zen hilda zegoena, esku oinak odol zapiz lotuak zituela, eta aurpegia hil oialez estalia. Jesusek esan zien, askazazue
eta utzi ibiltzen. Egin zuena ikusita Mariaren eta Martaren etxera etorritako judutar askok sinistu zuten Jesusengan. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek egin zuen miraririk eskandaloso honaren aurrean gaude, eskandalo gehiena sortu zuena. Askok sinetsi zuten Jesusengan honen ondoren. Ikusi zuten Lazaro hilda zegoela, gero piztu zala, askok sinetsi zuten Jesusengan. Eta horregatik judutarrek, buruzagiek, honen ondoren ja, hartu zuten erabaki sendoa Jesus hilbarra zutela. Eta ez bakarrik Jesus, baitare Lazaro. San Juan apostoluak kontatzen digu, judutarrek honen ondoren Lazaro baita hil nahi zutela. Zergatik, askok Lazaro ikusita sinesten zutelako. Bazekiten hil zala, eta 4 egunen ondoren bizirik ikusita askok Jesusengan sinetsi zuten. Ezekiel profetaren liburuaren lehenengo irakurgaian hauxe ikusi dugu. Nun ikusten da, nun ezagutzen da jangoikoaren indarra. Nun ezagutuko dugu guk jangoikoaren potentzia. Entzun dezagun. Nik irekiko ditut zuen hilobiak. Ateraraziko zaituztet zuen hilobietatik eta eramango zaituztet berriro Israelgo lurrera. Eta nik zuek hilobiak irekitzean orduan ezagutuko duzue ni naizela jauna. Hilobi bat irekitzea ez da gauza erresa, Ez da gauza erresa eta ez da bat ere agradablea ere. Hau da justo Jesusek eskatuko duena. Jesus Lazaroren gana joan eta hilobia irekitzeko eskatuko du. Nola erantzungo du jendeak? Marta Jesusen laguna zan, eta Marta errebelatu ingo da momentu hortan. Eta esango dio jauna, hilda dau, eta 4 egun pasatu dia, usai txarra dauka ja, Lazaro gure anaiak, nori irekiko deu bere hilobia. Ondo fijatzen bagea, denek, pertsona guztik, zeo zer daukete Jesusi leporatzeko episodio hontan. Aurrena ikasleek, Jesus, Lazaro gaixo dau, junbearen gana. Eta Jesus, ez da jungo. Gero Martak eta Maria, Jesus, zu hemen izan bazina, nera naia, ezen hilko. Punto. Baina Jesusek itxarotea aukeratzen du. Hau zergatik. Jesus ezatik aukeratu zuen itxarotea. Jesusek. Ezekielek esan digu, Ezekiel profetak esan digu, jangoikoaren aintza eta indarra hor ezagutzen dalako. Nun ezagutzen da jangoikoa? Gauza txikietan edo gauza handietan. Nun ezagutzen da jangoikoa, bere indarra, bere errukia, tontakerietan edo bere neurrira dauden gauzetan, gauza handietan. Fuertea da esatea, baina Jesusek egoera honta heldu nahi zuen. Fuertea da, baina horrela da. Horrela esango die Jesusek, Lazaro hil eginda, eta zuengatik pozten naiz, hanez ginelako. Zuek siniz ezazuen. Fuertea da, baina Jesus pozten da, zeren momentu hortan jun daiteke bea. Momentu hortan, berak benetan lagundu dezaken momentuan, juten da Lazaroren gana eta bere arreben gana. Hilobia irekitzea eskatzen du. Hilobi bat irekitzea gauza lotsagarria da.
gorputza deskonposizioan sartzen da, eta usaia txarra da. Gaina Betania Jerusalendik ordu erdia zegoen, dago, eta han bero ikaragarri egiten du. Osea, imaginatu dezakegu ze usaia izango zon bere gorputzak laugarren egunean. Ez zuen inorek ireki nahi. Ez da Martak, ez da Maria, Jesus lau egun pasatu dia, usai txarra dauka. Horrea heldu barra zeuken Jesusek. Horrea heldu nahi zon Jesusek. Horrea heltzen danen, aitarekin dialogoa dauka. Aita, eskerrak ematen dizkizut, entzun didazilako. Nik badakit entzuten didazulako. Baina inguruan dauzkadan hauengatik esaten dizut. Zuk bidali nauzula sinetsi dezaten. Guk uste dugu, jangoikoa gugana etortzen dela, agradable gaudenean, dotore gaudenean, presentagarri gaudenean, usaiona daukagunean, eta ez da horrela, Jangoikoa gugana etortzen da, usaitxarra daukagunean, gure kiratsa heriotzarena denean, itxaropen faltara denean. Zenbat kristau, jangoikoaren gana, Jesusen gana hurbiltzen dira, edo fedea onartzen dute, bakarrik Jesusi zeozer emateko daukatenean, Jesusi zeozer ederra eta usaionekoa aurkezteko aukera daukatenean. Eta ez da horrela, Salbatzen gaituena beste gauza bada. Salbamena beste gauza bada. Salbatzen gaituena hau da, ikutzen uztea, gu desagradable edo usain txarrakin sentitzen geran leku haietan. Heriotza daukegun leku hoietan. Nun maite digu Jesus jaunak, gure hilobietan, gure heriotzean, gure usai txarrean, gure pekatuetan. Lazaro, atera zaitez kanpora. Jesusek, San Juanen Evangelioko beste zati batean, 5. kapituluan, esango die judutarrei eta bere ikaslei, helduko da eguna, hildakoek nere ahotsa entzungo dutena. Hemen bezala Lazaro, atera zaitez kanpora. Eta piztuko dira, betiko bizirako, nere ahotsa entzuten dutenean hildakoek. Igande hontan, presta gaitezen paskorako gure pobrezian, gure pobretasunean. Jangoikoaren indarra eta potentzia ezagutuko dugu gure usaitxarrak, gure pekatuak, gure miseriak eta gure ahultasunak eta gure arazoak. Jangoikoaren eskuetan jartzen ditugunean, bere aurrean lotxipe eta konfiantzaz jartzen ditugunean. Hor ezagutuko dugu benetan, jangoikoa nor den. Jesus gure jaunaren potentzia eta ahalmena zein den. Horrela izan bedi. Sinesten dut, jainko aita alguztiduna, zerulurren egilea. Sinesten dut, haren seme bakarra Jesu Kristo gure jauna. Espiritu Santuaren egitet sortu, eta Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obidatua izan zena. Infernuetara jetxi eta 3. egunean, hilen artetik piztu zana,
Zeruetara igo, ta jainko aita alguztidunaren eskuina aldean jarririk dagoena. Handik biziak ta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Amen. Senideok, Pasko festaburua hurbiltzean, sutsuago egin diezaiegun otoitz, jainko gure jaunari. Eskadezagun Frantzisko Aita Santuaren alde, gure gotzaiaren alde, eta Kristau herri osoaren alde. Gure jaunak, ibilbide hontan, fedean, mantendu gaitzan, eskadi ezaiegun jaunari. Eskadezagun besteen laguntzaren beharrean dauden guztien alde, baita bereziki gaixo guztien alde eskatuko dugu. Eskadi ezaiegun jaunari. Eskadezagun medikuen alde, erizainen alde, baita langile guztien alde, bere lana zerbitzu bezala bizi duten guztien alde. Hangoikoak fruitu ederrez bete ditzan. Eskadi ezaiegun jaunari. Eskadezagun gu guztion alde, gure miserien alde, gure iluntasunen eta eriotzen alde, gure usaintxarren alde, jakin dezagula, jainkoren aurrean, lotxik gabe eta fedez aurkezten, eskadi ezaiegun jaunari. Erruki zakizkio jauna, otoitzean ari zaizun elizari, eta begira begionez, zure aurrean makurtzen diren bihotzei. Zeruko misteriotan parte hartzea ematen diguzunok, beti zure laguntza izan dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz, eguneroko gure pozak eta nekeak aldarera eramanez, jainko aita alguztidunari eskaintzeragoa zen opari hau atsegin izan dakion, jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Entzuni ezaguzu jainko alguztiduna eta egizu sakrifizione garbi gaitzala, Kristau sinismenaz argitu gaituzunok, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztit santu,
jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egiazko gizona da izan ere, Lazaro adiskideagatik negar egin zuena, eta egiazko jainko hildakoa ilobitik atera zuena. Berak gizon emakume guztie zerrukiturik, bizi berrira eramaten gaitu, salbameneko sakramentuen bidez. Beraren bitartez, zure handitasuna itortzen du aingeruen taldeak, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onar zazu jauna, haien gorespenekin, bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotsak. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afal ondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue, eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztizera lazuna, zu berriz etorri arte, hautegu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ileskorrean parte izaten eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita sortuarekin, Jose Ignacio gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Probat izan gogoan jauna, mundu honetatik zeure gana eraman dituzun zeure zerbitzariak. Abel, 2 urte hil zela, Dolores, Jesusa, Mateoneko zendikoak. Eriotzan zure zermiarekin bat egin dutenez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxarreperan joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztio betiko bizitza iritsi ezagun. Jainkoaren ama Maria doatzuarekin, haren senar Jose santuerekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan,
Zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazutzi tentalian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezu erretza, zure ospeta itarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zu zera gure pakea, eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jaungoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Bizi dena nigan sinesten badu, ez da betiko hilko, dio jaunak.
Egin dezagun otoitz. Jainko alguztiduna, egizu, orain Kristoren gorputz odolekin bat egin dugunez gero, haren gorputzeko atal izan gaitezela beti. Errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Agur bero bat bidali nahi dizuet zuei guztioi, etxean zaudeten guztioi, familiei, pertsona helduoi, baita bakarrik zaudeten hoi. Eska dezagun bedinkapenen ondoren, Hangoikoren laguntza gure amaren bitartez jarri dezagun dena bere eskuetan, esku onak dira. Gero aste honetan, egunero baita, meza izango dugu, arratsaldeko 7:00. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela Jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Goratu jauna zeuen bizieraz, zoazte jaunaren pakean. Eskerrak Jangoikoari.